Dokumentu historikoek diote, Barajuen auzoan zegoela kokatuta Torralde dorrea edo gaztelua. Ondare babesak, Torralde dorreari buruz egindako sintesi historikoak jasotzen du, 1327an aipatzen dela lehen aldiz Barajuengo dorrea iturri idatzietan. Ordutik, mendez mende, hainbat familiaren eskuetan egontzen eraikina, baina antza, 19. mendean, behin betiko ondatuta geratu zen, 1978an Mikael Aportiak argitaratutako ikerketaren arabera. Gaur egun ez da hondakin materialik ikusten Torralde dorrea egontzen eremuan, baina laburpena jasotzen du 1982an Barajuengo zenbait bizilagunek ahoz-aho emandako testigantzek aipatzen zutela, iraganean gainazaleko aztarna arkitektonikoak zeudela. Azaro hasieran balorazio zundaketak egin ditu ondare babesak arrastro arkeologikoak bilatzeko. Baitzi hemen gaude, ezta? Barajuen auzun, Aramaxon eta Torralde inguru hauetan, haizeate balorazio zundaketa batzuk egiten. Zer da, ez, egiten haizeaten hori? Bueno, udalaren ekimenari esker hasi ginen hemen proiektu bat planteatzen. Pasaden hilabetean egin genuen auzolana ingurua garbitzeko, hemen pinuak egon direlako eta belarra eta vegetazioa zegoelako. Eta orduan garbitu genuenean eta ikusi genuenean pixkat hobeto morfologia planteatu genuen balorazio interbentzio bat egitea, zundaketen bidez jakiteko gutxi gora bera zein den elementu arkeologiko honen potentziala eta igual gero proiektu gehiago planteatzeko. Eta zergaitik ez da, aukeratu zenuten edo aukeratu zen Torraldeko inguru hau? Torralde izena bera, torre alde esaten digu hemen dorre bat egon zela eta gero baita ere iturri idatzietan esaten da nola hemen 14. mendetik nahiko dorre, gotorleku garrantzitsu bat zegoela eta ingurua ikusten badugu hemendik baiara osoa kontrolatzen da eta nahiko leku estrategiko bat da gotorleku dorre gaztelu bat eraikitzeko. Eta iturri idatziez gain baita ere bertako memoria jasota dago edo, ez? Ahozko iturrietan ere bazekiten hemen baztarnak zeudela eta dorre bat egon zela eta baita ere morfologikoki argazki aereotan baita ere ikusten zela oso ondo hemen nagaritzen den fosoa eta egitura. Esan dezu, argazkietan, ahoz-ahokoan hemen jasotzala edo esatzala ez, hemen Torraldeko jauregia edo gaztelua zegoela, orain ja hemen zuloak edo ez, lanen hasi zerate, zerbait topa duzute edo? Planteatu ditugu bi zundaketa, gutxi gora bera 20 metroko luzera dutenak eta 2 metroko zabalera, eta bakoitzak helburu bat jarraitzen du. Alde batetik hemen saiatu gara foso bikoitza dauka honek, orduan saiatu gara fosoa dokumentatzen, ikusteko nola egin zen ebakidura lurzoru naturalean edo harri naturalean, eta gero nola ateratako lurrarekin egin zen errefortzu edo fosoaren goiko partea. Eta gero hemen saiatu gara, hau ja egituraren lekuan dagoen zundaketa honetan, hemen saiatu gara arrasto arkitektonikoak dokumentatzen. Igual zaila da, askotan gaztelua edo dorrea suntsitzen den edo abandonatzen den momentutik aurrera, bertako pertsonek ez dute, ez da espolio arkeologiko bat, baizik eta bertan zure herrian daukasun kantera bat. Orduan harria beti hartzen da eta berrerabilera nahiko ohikoa da. Orduan zaila da askotan olako arrastoak aurkitzea, baina bai aurkitu ditugula leku honen erabilera
erakusten duten hori deposito txiki batzuk, eta bertan bai azaldu dela materiala, bai fauna, bai elementu militarrak, bai eraikuntzarako materialak, hori hiltzeak, klaboak, eta gero hori, orain amitzen ari gara, eta momentuz, hori. Eta zer nolako garrantzia dauke, ez da, elementu horiek hemen aurkitzeak? Behintzat ez dela erabat zuntzitu eta gero ere hori bertako materialekin azkenean nahiz eta egitura asko ez kontserbatu, materialekin bai saiatu algarela pixkat errelato bat eraikitzen, datak jartzen eta hori inguruko erabilera azaltzen. Ze azaldu duzu, ezta? Hemen aurkitu dituzuela hiltzeak, fauna eta bestelako gauzak, orain horiekin zer egingo duzu? Hemendik ateratzen diren materialak gure laborategira eramaten ditugu, bertan garbitu, klasifikatu, kontserbazioa behar badute, kontserbazioa ematen diegu, eta gero egiten da inventario bat eta materialen ikerketa bat. Horrekin, eta gero hemendik ateratako informazioa memoria batean egiteko, eta gero Gasteizen dagoen bi bat museoan entregatzen dira, bertan gordetzen dituztelako materialak. Lehen esan diguzu, ez da, bi egunez edo, egongo zaretela hemen, baina ondoren zer egin duzu? Lana ez da hemen amaitzen. Lana ez da amaitzen, lur hau horrela utziko duzu dena biztan, ez? Ez, arkeologia beti, landan egun batzuk ematen ditugu, baina gero aurretik badago lana eta ondoren ere. Orduan hemen hau amaitzean dokumentazio geografikoa, fotogrametrikoa egin dugu eta gero hori laborategian prozesatzen da. Eta hemen estaliko dugu, ez ditugu atera diren aztarnak kendu, balorazio zundaketa bat da, eta gero dena eraikitzen bada, parte bat falta dela, ez faltatzeko. Orduan hori itziko dugu eta udalari proposamen batzuk egingo dizkiegu, hori igual iragan gero egiteko, gero ez, etorkizun batean ez jarraitzeko hemengo lanekin. Ez dakit, espero zenuten aurkitu dezuten, beste zerbait aurkitzea espero zenuten, edo ez dakit zer ideiak Arrasto arkitektonikoen presentzia igual espero genuen nahiko xumea, bai azaldu direla horri ikusten den moduan, silleria eta eraikuntza material batzuk nahiko landuak daudenak, baina lekuz kanpo zegoen, mugituta zegoen, eta hor bai aurkitu ditugula baderrunbe baten aztarnak, orduan, ezer baino... Hobeto, ez da? Baino hobeto, bai. Eskerrik asko Aitziber, ez? Zuei. Tartea guri eskaintzagatik. Zuei.